Lankidetzan edo elkarlanien eta sinisten baldin badozu, holako estruktura baten barruen egotia, nik uste dut oso interesantea da. Asier Ugarte, sormenetik, sormenen entzen ditugu produktu berrixen diseinuak, garapenak eta prototipuak. Hemen entzen du hasierako lehenengo bozetuetatik, gero 3D eta ingenieritza lanak, eta gero prototipuen eraikuntza. Prototipuak izan lehizke, interruptore edo entxufe txiki batetik, hasta tren baten bagoi bat eskala kompletora arte. Apurtxo bat elkarlanien eta betik sinistu izen dugu, eta baiarak hori representatzen zituen hori guk sinisten ditugun balore horrek, eta egisa da oso lantalde interesantia topo dugula bai hasieratik, azkenien danon arteko harreman hori dela eta partekatu ditugun arazo, soluzio, kontaktu, eta orduan, enpresa txiki eta ertainek ez dauzkogu baliabideak enpresa handixa dauzkenak, orduan, eta ez dugu rekursorik besta baliabide horrek aukitzeko, orduan nik uste oso formula interesantia dena da, dauzkogun arazuak edo biharrak edo danadakoa partekatzia gu bezalako tamaino antzerako enpresakin.